Ikusten ari zaretena Faith the Unholy Trinity deitutako bideojokoa da, eta ez da 80ko hamarkadan argitaratutakoa. Gaur egungoa da, eta trilogia 2022an argitaratu zen. Gaur egungo hainbat bideoko bezala, Faith the Unholy Trinity, hemendik aurrera Faith, pertsona bakarrak garatu zuen, Airdorf izena hartzen duena. Estetikoki nahiz tematikoki 80ko hamarkada hartzen du kontuan. Alde batetik, Atari 2006 bideojokoen estilo bisuala, eta bestetik, hamarkada horretan estatu batuetan sortu zen ikara kolektiboa, ikara satanikoa ditutakoa. Laburbilduz, hainbat pertsonek, batez ere haurtzaindegietako langileek, umeekin erritual satanikoak eta erlazionatutako praktikak egiten zituztenaren ideia eratu zen, batez ere programa sentsazionalista batzuen eraginagatik. Hau azkenean faltsoa izan zela frogatu zen. Bideojokoan zehar, John Ward apaisa maniatuko dugu. Exorcismo batean porrot egin ondoren, urte bat geroago exorcismo bera egitera abiatzen da. Eta han hasten da istorioa, John Martin familiaren etxera bueltatzen da, Amy familiaren alaba exorcizatzeko asmoz. Atzeman daitekeen bezala, Airdorf garatzaileak deabrutze generoa hartzen du bideojoko batera egokitzeko. Genero honetan dauden klitxe ohikoenak sartuz, baina originaltasuna eta ideia berriak alde batera utzi barik. Bideojokoan zehar, deabruen adoratzaileak, sektak, odola, deabruak, espazio beldurgarriak, beldurrezko obretan aurki ditzakegun elementu guztiak daude. Erlijio katolikoaren zein deabruen mitologia hartzen du bere istorio propioa sortzeko. Baina bideo honetan ez da bere istorioa hitz egingo. Horretarako badaude hainbat bideo bere narratibaren kontu guztietan sakontzen dutenak. Estilo bisual honekin, Faith the Unholy Trinityk beldurra sorrarazteko hartutako bidea azaltzen saiatuko naiz. Lehenengo begirada batean, erraza da bideojoko hau gutxiestea. Nola helarazi dezake mota honetako bideojoko batek beldurra? Horretarako Faithek trikimailu batzuk erabiltzen ditu. Horietako bat errotoskopia teknikaren bitartez egindako eszenak dira. Momentu batzuetan, bideo esena bat erakusteko bat-bateko mosketa egiten da. Bideo esena hauek xehetasun handia dute, eta zerbait nabarmentzeko erabiltzen dira. Adibidez, lehenengo kapituluan, John Martinen etxera joaten ari denean, izaki zuri bat agertzen da. Ez badugu usatzea lortzen, esena hau agertuko da. Esena honi esker, izakia xehetasun handiagoarekin ikus dezakegu. Izaki beldurgarria, gizaki itxurakoa, baina antinaturala dirudiena azaltzen da. Pixel gutxi batzuk ikustetik, izakia xehetasun handiagoarekin ikustera igarotzen da. Era honetan, badakigu nolakoa den izakia. Eta jarraitzen gaituela ikusiz, bideojokoak tentsioa areagotzen du. Baliabide hau ez du beti era berean erabiltzen. Beste deabruen kontrako borroketan, deabruek eraso bakarrarekin hilko gaituzte. Bideo esena mota hauek erabili gabe. Honen bitartez, bideojokoak gure irudimena bultzatzen du. Sinpletasun bisual hau mekaniketan ere ematen da. Faithek soilik bi mekanika ditu, ibiltzea eta garrantzitsuna, gurutzea ateratzea. Gurutzea da bideojoko osoan izango dugun arma bakarra, eta objektu baliotsuena. Gurutzea deabruak erailtzeko edo usatzeko balio du. Era berean, munduarekin interakzioa gauzatzeko bidea da. Gurutzearen bidez, objektu edo giroan dauden elementu batzuk exorciza ditzakegu. Eta hauek oharrak utziko dizkigute. Eta hauen bidez, atzean dagoen istorioa argitzen joan beharko gara. Lehenengo kapituluan bideojoko osoan topatuko ditugun egoera mota gehienak planteatzen dira. Esan daiteke tutorial bat dela. Hasieran Martinen etxean sartzeko modua bilatu behar da. Era berean, aipatutako izaki zuri horren mehatxupean gaude. Puntu honetan, bi egoera argi geratzen dira. Espazioaren esplorazioa jarraitu ahal izateko eta diabruen kontrako konfrontazioak. Bestalde, etxeak ziega bezala funtzionatzen du. Hau da, jarraitu ahal izateko leku zehatzetatik igaro behar gara, akzio zehatzak eginez. Azkenean, azken nagusiaren kontra borrokatuz. Egitura klasiko honek hasieran ez du gehiegirik harritzen, baina kapituluz kapitulu Airdorfek konplexutasuna eranzten doa. Bigarren kapituluan momentu interesgarri pare bat daude. Momentu horretara heldu arte bizitako egoerei buelta bat ematen dietena. Zati honetan unerik adierazgarriena Candy tunela da. Puntu honetara heltzean jada deabru batzuk akabatu ditugu, baina deabru guztiak ez dute era berdinean funtzionatzen. Bakoitza bere gaitasunak edo abieziak ditu, eta gainditu ahal izateko hauek atzeman beharko ditugu.
Beste batzuk aldiz ezin izango ditugu erail edo usatu, eta gure zorroztasuna erabili beharko dugu. Batzuetan inguruneari adi ibili beharko gara, leku honetan adibidez gertatzen den bezala. Eta hurrengo gelan, hurrengoarekin topatuko gara. Baina hau ez da leku honetan aurkituko dugun egoerarik latzena. Ikusten duzuenez, pizkanaka geroz eta egoera latzagoei aurre egin beharko diegu. Kasu honetan, eskuargiarekin soilik norabide batera apuntatu daiteke, pertsonaia mugitzen den norabide berera. Gure atzean deabruren bat badago ez dugu heltzen ikusiko, eta horrek jokalariarengan paranoia sor dezake. Badakigu lehenago edo beranduago deabru edo etsai batekin topatuko garela, baina noiz? Hirugarren kapitulua da Faithren zatirik osoena eta konplexuena. Zehazki, eraikin batean garatzen dena. Une honetan jada, hainbat deabru borrokatu eta leku ezberdinak esploratu ditugu. Baina gune hau ezberdina da. Kasu honetan, bere antolaketa vertikala da, eta solairutik solairura objektu zehatzak bilatzen eta lortzen joan beharko gara. Baina, lokalizazio honen benetako berezitasuna hau da. Momentu batean, Jonek bere gurutzea utzi beharko du. Jarraitzeko bere objekturik preziatuena utzi beharko du. Hau eginda, babesgabe egongo gara. Une honetan ez dugu bideoko osoan erabiltzen egon garen arma izango. Hori gutxi balitz, beste zailtasun bat dago. Iluntasuna. Gure objektu nagusia kamera baten flasha izango da, eta horrekin eraikin osoa zeharkatu beharko dugu. Egoera hauek tentsioa mantentzera laguntzen dute. Ez dugu beti egoera berdin bat aurkituko. Benetako arriskua iragarrezina dena da. Etengabe gaindituak ikusiko gara, azken batean protagonista indar boteretsuen kontra borrokatzen ari baita, soilik bere fedearekin eta gurutxarekin. Baina deabru hauek Jon psikologikoki ere kaltetuko dute. Zaila izango du errealitatea dena eta ez dena desberdintzen. Bere federa eutzi ala ez, gure eskuetan egongo da, bideojokoak amaiera ezberdinak dituelako. Faith The Unholy Trinityk abentura bitxia planteatzen du. Behintzat ez da ohikoa exorcismoak egin ditzaken apaisa kontrolatzea, eta are gutxiago gure arma latindar gurutzea izatea. Airdorf errekurtso gutxi batzuekin eta estetika sinplearekin beldurra sentiarazten saiatzen da. Ez dut hemen esango helburu hori lortzen duen ala ez, baina zalantzarik gabe, sortzaileak jarri dituen mugen barruan baliabide aproposak erabiltzen ditu egoera interesgarriak planteatzeko. Orain, zuen eskuetan dago, Faithek zer nolako historia kontatzen duen aurkitzea. Thanks for watching.